Pero vaya, zira batean genuken nik asmo bereziri politikai buruz idazteko, zerbait ezberdina idazteko bai. Baina autokarabana dela eta oinateko lagun batek egin zidan elkarrezketa, nio harriak eta bukaeran ezan zidan, eta politikai buruz ez toke idatzi behar, ez toke inoiz pentsatu, eta no, gatu ditzen, harriputan nire artean, ba ez, edako batean gatu zaidan barruan, eta esan nuen, no, ba, izan daiteke, politika gintza, izan daiteke gintza bat, ez, literatura lako baita ere, lehen helburua izaki, argita garbi, novela entretenigarri bat idaz. Zora da maza. Eta hor duan, asmoa esan espezi handirik botatzea, baina era berean, esan nuen, bueno, entretenigarri izango baldima da, ba, eta politikari buruz, behinko zitze egingo baldima da, ba, bota ezagun hor dagoa handira, ez? Eta horregatik azten da novela zen den moduan. Eta eskumako, zinegotzia, berandu, esnatu zen, Euskal Herriaren independentzia bere eskutik ailegatu zen, egunean. Bueno, hor dena esan da dago. Dena esan da, hortik horrea, betetzea besterik ez da falta, ez? Ala moduz, noski, alizan dudan moduan, eta beti ere harreman personaletan oinarritua, egunerokotasunean oinarritua, badago noski, badago gravitatzen ari da, ez, egoera soziopolitiko bat, baina nik indarra eman nahi izan diot, konstelazio familiarrari oso ondia, ez? Mm-hmm.